gaurkoan pasatu ez, hasi egingo gara gaztetxetik, hemen Zorrotzako gaztetxetik. Bueno, bigarren zirkuitoa, gaur Markioko auzora joango gara. Apek irakurtzen dudan nongo udalerrikoa den Markio, printzipioz harrikorrek izango da, gure. Bueno, gaur ere bero zapa itzugarria, uste pasaen astekoa baino ondiak oraindik. Eta orain tokatzen zaigun bidea, are eta okerragoa. Bueno, badakiz, hemendik Zorrozatik gora, Arraitzera bidean abiatuko gara biziketarekin. Eta lehenengo aldapak, arbolarik gabekoa dira. Han Arraizmendian ere arbolarik eta apenas dago. Eta, bueno, Pagasarreko pistatxoa eta hartu bitartean, gerizpe handirik, bueno, gerizperik ez du izango. Beraz, bueno, ez da zerarik onena, baina horrentxe, berriro ere kremita eman, batez ere zangoetan, ze hori beti usten ditute aparte, eta gorantza, gaurkoan bai astiro, baino, bueno, geldituaz eta joango gara, ziurrenik hori, kobetamendin eta gerizpetxo baten, errekuperatu, ura aldatu, berotu egingo da, eta justo hori, Pagasarreko bidera heltzen garen, eta goia gerizpea, eta ikusiko dugu marketik gora, hor ere nik uste ez dela egongo gerizpea handirik eta. Bueno, aurrera. Bueno, bikan templora berotuta, obidoiak, baina, bueno, bintzat, heldu gara gerizpera. Eta, bueno, amenea iturria milatzen deun, urak aldatu, zozer jan, noski, zei gaurkoan akuariusa eta astu egin zait, beraz gatzak eta kontu hori zaindu egin behar da, Eta hemen alboan dugun zentro gallegoan pausatzen nahitzen, txantxangorria bezala, eta pare bat historio kontatu Euskal Herriaz, gallegoez eta euren gizarte zentroei buruz. Bueno, hemen txegazak, nire bigotia eta ni. Hemen Arraizetik berantza, Bilbarantza dagoen beste tokiontan. Hortik, ez dakite oindela urte bat edo bi, Vuelta Espainian oturrian, ez dakite amendik igo ziren, hau zen igoera, etapa bukaeretariko bat. Eta hementxe justo, oraintxe ateako izin mehinak, baina hau hemen jartetxe dotore bat dago, ez dakite saritzen dan, izatez restaurante Arraiz izango da, fijo. Baina, hemen badago zentro gallego bat, Bilboko zentro gallegoa, nagusia izango litzatekena, ze ona normalean abuztuak uztaiak 25ean eta Bilboko alkatia eta lehendakaria eta ona etortzen dira Santixo egunean, eta hemen bertoko komunitate galeikoarekin ospatzen dute Santiago eta Zerra Espainia kontu hori. Eta, gallegoei buruz, noski, gu barakadotarra gara eta gallegoetaz asko dakigu, nero niz daukat ertoko asten entzila, baina, zozer hitz egiten dugu noski, olako kontuak eta asko zazeri divertigarriagoa da, erromantzea erabili behar badugu, gaztelania ez den beste romantzeren bat noizbinka manejatzea baita eta
eta galegoa oso eskura dugu, eta zenbaitzu hitz eta zenbaitzu esaldi jakitea, beti dator ondo. Batez ere beti hizkuntza erromantze berbera ez erabiltzearen, hain dira antzekoak, ze erresa da gaztelaniatik galegora, asturiarrera edo beste erromantze batera pasatzea. Frantsesera baita, azkenean irakurrita eta frantsesa asko ulertzen dugu gaztelania jakinda bakarrik. Gero ja, pronunciation kontua ja beste kontu batzu dira. Baina, esaten nuena, zentro galaikoei edo zentro gallegoei deritzonean, Barakaldon beste joyita bat dugu. Europako zaharren hain zuzen ere. Ez dakit ja, urte batzu dira, 100. urte hurren aspatu zuela, eta nik uste Barakaldokoa, 20. mende hasierako izango dela. Ez dakit, botako nuke hor data bat, 1904, baina, fijo jakin ez dakit. Egia da mundu osoko zentro gallegori zaharrena, Montevideokoa dela, ez dakit 1876koa ote den, eta ziurrenik horretxegatik ere, penintxularrei edo behintzat Espainiar nazionalitatea dugun hoi, gallegos deitzen digute Latinoamerikako, edo Amerikako hegoaldeko leku askotan. Hori kontutxo bat, Barakaldoko zentro gallegoaren garrantziaz. Kontxa eta ontxe konturenaz, hemen bai, zea horreoa, baina hori zer da, hori nire beste herrian dago, han Gernikan, juntetxian, Gernikako arbolako aurrian dagoen, erromatizismo edo neoklasizismo itxurako juntetxian, lehendakariek eta foruak eta kontu guztiek zin egiten duten tokian, hortxe errepresentazioa. Beraz, bi herrien arteko guztarketa. Bai gallegoena eta bai euskaldunena kasu honetan. Enekin gauzatxo bat, horintxe zui erakutsita ikasitakoa. Eta gallegotaz eta hitz egiten gaudela, entzuten genuen guke gaztetan Ermukoa zan talde bat, nahiko underground, nik uste jarritzile askorik ez dutela, baina egia esateko oso onak zirela, eta Julio Kageta, JKG, eta arek bat zuten kantu bat, nahiko katxondua, fusionemos, pagamos Euskadi Feibe, fusionemos, Fagamos Euskadi Feibe, fusionemos. Eta Ermuk ere, alakoxeak bat dituela. Eta gu Barakaldortarrak izaki, alakoxeak humoriak inartzen genituen, noski bai. Hementxe palopostiak, eta onaia, Kosta del Silencio izango litzatekena jarraitzen den bidea alde batetik. Gu berantza ingo dugu, eta zeran da, sospagoeta, Pastore Kortako, koiago euskeraz, lepora. Pastore Kortako lepora joango gara, horreko pistatik zuzenean, Pagasarri da igon barik. Orduan,
Karo, hori ingo dugu gero, Markiotik gora, orduntxe bai helduko gara Pagasarrira, eta gero handik ohiko bidetik Alonsotek antza joan. Aurrekoan Ordaolatik igo ginen, gaur Fuente Loro arantza jitsiko gara. Hori izango da, hemengo Malda iparretik egingo dugun aldaketa. Baina, esaten duenez, gurien ja, txarrena pasatu dira eta orain pistatxo eder bat dugu, justo Pastorekotako lepo hortatxera arte, eta gero handik, Pastorekota baita ere alde batetik Maldatik zehar, pista bat eralduko gara, eta handik hemendik aurrerakoak, errez askoak. Gerizpea hor, eguzkia hemendik aurrera. Ea Markio gerizpean edo eguzkitan dugun. Direkziogatik hau hegoaldera begira dago. Beraz, egutera. Eguterak esan nahi du, eguzkiak egarki asko jotzen diola. Txakolina landatzeko balioko otu du bintzat. Ona alduta ja, urrengo zatia ezagutu gabea da. Hemendik bai joan nahitzela, hortik San Pedro de Abrizketako elizatxo politera joaten zarete, hartaz hitzein genuen Bizkaiko sorkuntzari buruz hitzein genueneko bideo hartan, eta hor jartzen du ja beste bidetxo bat, aurreaka, Markiorantza. Hori da inoiz ez dudan egin eta estreñokoz gaurko egun eguzkitsu eta bero honetan egingo duguna. Eta ja gero Markiotik gora, lehengo egunean erakutsi nizuen beste aldatzorretara telduko gara, Pagasarreko pistatxora heldu eta hortik Alonsoto egira. Pagasarretik eskara igaroko eta zuzenean, behinko tartuta zuzenean Alonsoto egirantza, berriro ere, nerbioi eta kadagoa ustartuaz. Orain gontan, aldrebes egingo dugu. Pasan astekoan kadagoetik nerbioira etorri ginen eta harin kontrakoa. Markiora eta ea nolakoa den hausotxo txiki hori. Hemendik jartzeo, Abrizketa kilometro terdira, Markio kilometro batera. Venga, bagoazen arantza. Azelako jana, Pagasarrira igotzeko horrelako janiketa, horrelako janetara eta sartu gabeak izan beharko ginateke, baina betiko moduan bidea zapustu dut. Markiotik ez da igotzen, pista hor Pagasarrira doan pista hori hartzen da beraxeago, Markiotik beraxeago. Kapitulo doblea, zirkuitua, baina kapitulo doblea. Lehenengo lako fail bat eta, burrengo baten amaitzen dudan zirkuitoa. Amentxe, Piñadi moment. Bueno, ikusten duzu, arropa berri jakin, beraz beste egun bat, aste bat edo pasatu zaigu, azkenengo sugearen kontu hartatik, zerako sugetzarra, inofensiboa baino, ez dakit orain just espezia eta ez dakit badago bate luzeska dena, beste baino nahiko luzeagoa, ze suge gorria eta zelan da bestea, uretan eta biltzen dena, bibora de kollar edo, kulebra de kollar edo, oieke,
eleganteagoak dira, hau ilun zen, baina bai eta eskulapirena zen zugea, nik uste, zeukan zeragatik, lutzeragatik, eskulapio zugea, atzelako sortea batzutan, izaten duguna, biziketatik hitxi eta, bueno, errepide alboan zegoen, eta ia burua zapaldu nion eskerrak ezetz, erreflexuz eta nino garren, desenteko gabiltza. Bueno, hantxe, hor bidezka bat duzue, pista bat hori hortik markiorantza doa, eta guk pizkatxo bat uga horantza ingo dugu, eta hor, txaka. Ezkerretara eta beste pista bat ateatzen da, eta hortik igo beharrean izango gara. Gaurkoan ere, relief eta wikilo kontu horiek fallo. Ez dakite, ni konfigurazioa eta telefonoena eta informatikoa kontuak eta horrelakoak ez ditu bat ere atsegin, ez ditu bat ere gustoko. Igertzen da ere, bideoak eta egiten ditu danean, nien naiz youtuber bat, hori lehenguetara ikusten da. Baina gaurkoan ere fallo eta orain berriro jarriko dut eta ea zehozen markatzen duen, wikilokak behintzat. Eta lehenko egunekorekin eta honekin, baldin eta badabil, bi zere izango dituzue, bi wikiloke ruta, zirkuito hau guztiz konpletatzeko, betetzeko. Granoak. Eta hoi, ea da bilen, bakarra ez da izango, izango dituzu eskura, neko desastroso nahi zelako. Proba bat eta proba bi, zoio bat eta zoio bi jarriko diet, ziurrenik. Hoi wikiloken. Eta bueno, oain horra, bide hori enbalekoa den, eta berriro ere pagasargirantza, horre bai ematen duela. Nik zirkuitoa planteatu nuenean, azkenean, bai egia zen, markiotik ja, ugarantza, lasai asko joan egitezkela, edo zoiotik, parkatu, gaur ere zoio esan dut, gaur markio bat, markio bi. Baina, karo, honetan ingo duna, ugaura jitsi beharren, berriro gorantza, eta azkenean da, gora bera, beraz, zirkuitu gora beratxua. Baina, bueno, zer moduzkoan, ez dakiz zer duen, baina nahiko gaurkoan grabaketa bariketa askar batean noa, eta gonantzkoa ere elegantean zean egiten dudan. Bueno, azero enten pistatxo polita. Atzo hori egin zuen eta, bueno, arkituko ditugu zonaldu melak. Bueno, askorik ez, Gero ere, ja goitik Alonsote egitantza geizten goazen eginean, hane fuente loro dantza, handik ere pista da, eta beraz, bueno, eragozpen tekniko handorik eta ez dugu argituko. Beraz, hau da, jota fogo biltzeko, biziketarekin, eta hori, handikapa dauka, bueno, metro batzuk aterako direla, azkenean birritan igo behar dugu pagasargira, lehenengoan ez gara kauranko arte egotzen, baina, bueno, metrotxo batzuk eta egin dituen, eta orain ja, abendik gutxira, suposatzen dut, hasiko zaigula aldapatzarra. Bueno, biziketa berria, gehienak ere eta ez arete oso biziketa frikiak, baina, bueno, niri kuriosoa egin zaidan gauzatxo bat. Nire hogetasiko furiosa sarrarekin eta aretxekin eta berroetatiko pinonera bat izan da, egia esateko edonora egotzen nintzen, eta uste nuen hogeta bederatziko nekin ja arboletara igoko nintzala, baino faktore bat kontutan hartu behar dugu. Errube da bera,
Oso ezberdina da 26ko bat, txikila, askosa txikilagoa dena, mugitzea 29ko baten aldean, Claro, hau da, traktoria horretxegatik deitzen zibat. Honek daukan errubide atzarra, hori aldapan gora mugitu egin behar da. Eta egia esateko, biziketa berri hauek dituzten desarrollo txundigarriak, inhandi batean horretxegatik dira, Bestela, lukete behar, baino, pentsa, 26ko batekin, ja, 52 pinoiekin, ja, igotzen duguna, honek, 29ko honek, 51 behar ditu, ia 10 gehiago. Eta, ez dakit nik, industriak eta gauza hauek berriak ateratzen dituenean, gauza bat da, ez dakit, eliteko kirolari izatea, eta gudan, izatea, errubide hauek mugitzeko ainako indarra eta kapasitate fisikoa. Baino beste guztiontzako, 29koak ez dute inolako zentzurik. Eta nik hori tamalez, erosita gero deskubritu dut, baino egia da, ez inongo YouTube kanaletan, ez inongo web horretan ez duela horrelakorik jartzen, eta 29ko hartzen dela, eta horrela da baita, legokeen, gaur egunean legokeen aukera bakarra bezala. Ia, kapitalismoa bezala, esaten digute, hortaz aparte ez dagoela beste aukerarik. Eta deno dakigu kapitalismo oso txarra dela, baina beste aukerarik ez. Así que, izorrai Benito! Hortxe palo postia. Gaurkoan, hemendik igo gara. Eta esorko zoioko bidetik. Hemendik aurrera, hortik gorantza, kanadiar langa, eta onarte 3 orduko, pagatu, 3 laurdeneko igoera, Gogorra benetan. Hauek ja bukatu ditugu, langa kanadiarra pasa eta Fuente del Oro antza, Alonsotegi antza. Txarrenak, bukatu ditugu. Hortxe, horrekoan, abeste mutiak muturreko hartu zuena, uzdeo palau postian aurrean, eta haren kontan gu arantzagoaz, Fuente del Oro arantza. Beraz biderdiak, biderdia baino gehiago egina, gorein pakea faltezu Alonsotegi da jitsi, eta nitzi hurrenez, oturuntza daukaden esaspiretan, eta ordutxo eskaz bate falta da ordurako, errepidetik etorriko naiz. 29ko errubidek badutena, handiagoak izaki, horbekan ziztu bizian zoazela, nahiko lodiak izan. Oazen Fuente del Oroko aldapa hori lehenengo aldiz, 29koarekin egitera. Furiosarekin magina bat alditan egina daukateta. Fuente del Oro. Ni zozer jan, eta ja zuzenian, zuzenian zorro zantza. Hortxe ibili da kiloko inkoan ere, eta, altuerak eta mitzak harrapatuko zituen, kilometraje guzti ez, baina, hoxe markiokoa, bi
bi zati edukiko ditu. Baldin eta gero, bietariko pertzentilak eta gehitu nahi dituzue, jakiteko zenbat kilometro diren, zenbateko altuera eta kontu guzti horiek. Nik uste, hau, nahiko ja pareja polita ederra eta lasaia dela, zuek guztiok agurtzeko, eta hau jarraian besteari txatxiko diot eta bigarren bideo bat izango duzue, director's cut izenekua. Aurreko astekoa gehiago. Eta gero bestea deusestatu egingo dut. Besterik ez, urren artio eta ongi izan!